Txileek ez du konstituzio berri bat izango, ez behintzat, Litzar konstituziogileak idatzi duena. Izan ere, plebiszitu historiko batean, txiletarrek atzera bota dute herrialdea errotik aldatu zezakeen proposamena. 13 milioi herritarrek bozkatu zuten atzoko plebizituan eta 10-6 kontra bozkatu dute 61,86. Azken egunetan, kaleko mobilizazioetan nagusi izan badira ere, bozkalekuetan asko ere gutxiago izan dira konstituzio berriaren aldekoak eta ez dira 10-4 izatera iritsi, 28,14. Porrota handia izan da prozesu konstituzio gile honetan, herrialdearen egoera aldatzea espero zutenentzat batez ere. Inkestek iragartzen zuten ezezkoaren garaipena eta bozkalekuetan izan den aldeak erakusten du manipulatuta zeudelako susmoak ez zirela egiazkoak eta iragarri baino handiagoa izan da aldea. Ikusteko dago orain ezezko horrek dakartzan ondorioak baita gobernuarentzat ere, naiz eta udaberrian aukeratu zuten, herritarrek atzera bota duten konstituzioaren alde agertu da argi eta garbi. Gabon guztioi, Txilen bozketa batean inoiz izan den parte hartzerik handiena izan du plebizituak eta erabatekoa izan da emaitza. Txile 16 eskualdetan banatzen da eta guztietan gailendu dira konstituzio berriaren kontrakoak. Atzerriko botoetan soilik irabazi du konstituzio berriak. Gabriel Boric presidentearen arabera plebizituko emaitzak adostasun zabalago bat lortuko duen beste proposamen baten alde lanean astera behartzen ditu erakundeak eta iragarri du horretara jarraituko duela gobernuak. Llamo de corazón a toda la ciudadanía, independiente de la opción que cada uno haya tomado en el plebiscito de hoy, a abordar juntos y unidos la construcción del futuro. Nazioartean Boris Johnson erresuma batuko lehen ministroaren ondorengoa izendatu dute Liz Truss atzerri ministroa. Alderdi kontserbadorearen afiliatuek euren lider berria aukeratzeko boza emateko epea bukatu da eta erresuma batuko gobernuburu berria izendatu dute gaur Boris Johnsonek dimisioa eman ostean. Lehen ministro berriak testuinguru oso zailean hartuko du gobernuburu kargua, bihar Johnsonek ofizialki dimisioa ematen duenean. Inflazioa 10,1 dago eta espero da 3 puntu igoko dela urte amaierarako. Gainera, elektrizitate eta gas merkatuen bulegoak iragan hilabetean jakinarazi zuen energia konpainiek etxebizitzei urtero kobratu ahalko dieten gehieneko prezioa 80% igoko dela. Bizitzaren kostuaren krisiari aurre egiteko proposamenak izan dira ardatz bi hautagaien hauteskunde primarioen kanpainan. Inflazioa 10% gorakoa baita erresuma batuan eta dituek diotenez 18% izan daiteke datorren urtean. Hor Johnsonek aurre ikusitako 19%tik 25% sozietateen gaineko zergaren igoera bertan utziko duela hitzeman du Trussek. Hala agurtzeko hitzaldia eskainiko du Boris Johnsonek astearte honetan Downing Streeteko aurrealdean. Energia krisia izpide gas enpresa errusiarrak ostiralean iragarri zuen erabat etengo zuela Alemania bitarteko Europarako gas jarioa. G7koen taldeak petrolio errusiarrari gehieneko prezio bat esartzea adostu ostean. Errusiak argudiatu du martxan zegoen gas geltoki bakarreko turbina batean zegoen olio isuria zela eta moztu dutela gaza. Europak baina aitzakia faltsuak erabili izana leporatu dio Errusiari. Ezbaiaren erdian egoera sailtzen doa eta agintarien arabera aurretik ditugun hilabeteak ez dira errazak izango. Horren aurrean, Yolanda Díaz Espainiako gobernuko presidente ordeak, oinarrizko elikagaien gainean prezio muga esartzea proposatu du. Ogia, esnea, arrautzak eta fruta bezalako produktuetan aplikatuko litzateke besteak beste. Díazek esan du banatzaileekin eta kontsumitzaileekin akordio bat lortzeko lanean ari direla eta beraz erabaki horrek Hego Euskal Herrian ere eragina izango du. Ostera astelenarekin pentsiodunen mugimenduak mobilizazioei ere ekin die berriro herri eta hirietan. Hiriburuetan Bilbon eta Iruñean egin dute gaur protesta eta hilaren 12an Donostian eta Gasteizen izango dira elkarretaratzeak. Aldiz urriaren 15ean Espainiako Kongresuaren aurrean egingo dute protesta. Jon Fanuf, Bizkaiko pentsiodunen mugimenduko kidea.
Gu egingo duguna, amankomunean egingo dugu manifestazio hori, estatuko beste plataformakin. Gure helburua da, alde batetik erakustea zein motako jendea biltzen den, eta batez ere zeintzuk dira gure errebindikazioak. Sindikatuek aurreratu zuten jada udako porraldia amaituta, lan gatazkak areagotu egingo zirela eta beraz baita lan usteak eta grebak ere. Izan ere inflazio tasa handiak eta langileen erosteko ahalmena ez galtzeko premiak nabarmen zaildu dituzte zeinbat sektoretako lanitunak gaurkotzeko negoziazioak. Arabako metalgintzarena da horietako bat. Hitzarmena berritzeko elkarrizketak ez atzera ez aurrera daude eta hori salatzeko ekoizpena eten eta kalera ateratzeko deia egin diete ELA, LAF, Comisiones Obreras, USO, CGT eta ESK sindikatuek langilei hilaren amaierarako. Aurretik, ostegun honetan, SEA patronalarekin elkartuko dira bilera batean eta batzarra izpide Ibai Intxaurrondo Laminaciones Arregiko langile eta LAF sindikatuko kideak 11 telebistari esan dionez patronalaren jarrera arduragabea izaten ari da. Hitzartuta zeuden bilerak bertan behera hotzen. Hori dela eta, ekaineko grebaren ostean beste bilera bat egon bazen ere, SEAk ez du gehiagotan bildu nahi izan, jakin ere, badaudela beste bilera bat dituta orain irail. Eta intersindikalaz osatzen dugu sindikatuen aburuz izan da beste bilera bat jartzeko aukera. Hau da, gainera zen bilera eskatu da izten ere, bakarra jarri dute agenda arazoak direla arduratuta. Baina guk uste duguna da, eta jarrera arduragabea dela inoren. Guk uste dugu gutxinez ez dela inoren helburua grebak egitea, baizik eta hitzarmen duin bat lortzea. Bestaldetik, Espainiako espetxe erakundeek jakinarazi dute 13 euskal preso Euskal Herriko kartzeletara mugituko dituztela datozen egunetan eta horiek guztiak Eusko Jaurlaritzaren eskumeneko espetxetara lekualdatuko dituztela. Erabakia publiko egin orduko sektore batzuen aldetik zarata egiteko aleginak izan dira egunotan eta gurean Agur Erran Foro Sozialeko koordinatzaileak heldu dio gaiari entzun. Zarata egiten du, baina nik ez dakit zarata hori hemen baino Madrilen baino gehiago du eragina. Uste dut hemen poliki-poliki erresoluzio marko definitzen ari da, dena ematen du, ikusiko dugu, urte bukatu baino lehen periferian daudenek preso guztiak, eta gu nahi dugu guztiak izatea, Euskal Herriko kartzeletan egongo dira, eta zentzu horretan beste fase batean sartzen da preso bakoitzaren begizarteretxeren prozesuak. Eta kultura arloan bueltan da telebista festivala Arabako hiriburuan. Gaurtik hasita, hainbat telesailetako protagonistak Gasteizko printzipal antzokira hurbilduko dira euren sail berriak aurkeztera. Hala, 14. edizio honek betiko ohiturak berreskuratuko ditu 2 urteren ondoren eta David Alvarez festivaleko antolatzaileak azaldu digu aurtengo edizioak nobedadeak ere badakartzala. Aurten, Denderabako Fundazio Vital Kulturonean proiektzioak egingo ditugu, AMC, 4 dokumentala proiektatuko ditu. Eta hau da, nik uste, nobedade printzipala. Gero ere printzipal antzokira bueltan gaude, Amaierako galarekin. Eta lerroburuekin bukatzeko, Kiroleta Hanbo Bizkaiak 7 segundu pasako aldea atera die Hondarribia eta Donostiarrari. Eta datorren igandeko orezko txandako mugituetan erabaki beharko dute estropada Getariarekin batera. Emakumeetan Arraun Lagunak Oriorengandik 2 segundura geratu dira eta 3. Hondarribia izan da. Urdaibai eta Orio ez dira Alperrik Eusko Labelligako liderra eta Eusko Tren Ligako irabazlea urrenez urren. Biek ala biek pronostikoak bete dituzte Kontxako banderari dagokion aurreneko igandean eta bada hilaren 11ko estropadari begira, Urdaibairen kasuan batez ere Hondarribia eta Donostiarrekiko 7 segundu eta erditik gorako aldea ireki baitu Bermeoko
taldeak. Emakumeen artean berriz, 2 segundu pasatxoko abantaila atera dute Mirotzek, Arraun Lagunak taldearekiko. Alabaina ezin da inola ere erabakitzat jo, ez gizonen 127. bandera, ez da emakumeen 15. ere. Emakumeen kasuan, San Nikolas eta Lugaineneren arteko aldea oso txikia delako, 11 betekoa baino gutxiago, eta gizonen estropadari begira aldea nabarmenagoa izanagatik. Itxaso mugitua espero da datorren igandean, eta hori beteko balitz, 2 ontzi eta erdiko abantaila hori ez litzateke gainditu ezina izango. Txiletarrek atzera bota dute konstituzio berria plebizituan parte hartze historikoa izan da, eta 10-tik 6 bozkatu du Biltzar konstituziogilearen proposamenaren kontra. 2020ko plebizituaren emaitzaren balioa azpimarratu dute konstituzio berri baten aldekoek. Orain adostasun gehiago lortuko duen beste prozesu konstituziogile bat adosteko eta azkartzeko lanean hasiko dela iragarri du Boric presidenteak. Llamo de corazón a toda la ciudadanía, independiente de la opción que cada uno haya tomado en el plebiscito de hoy, a abordar juntos y unidos la construcción del futuro. Nazioarteari jarraiki Truss aukeratu dute Erresuma Batuko lehen ministro bezala. Gaiz aldatuta berriz, energiari dagokionez, iragan astean Errusiak Alemaniari gas hornidura moztu zion, gasodian egin beharreko mantentzelanak zirela eta. 3 egunen ostean berriro ere martxan jartzekoa zen Moskuk, baina gas mosketarekin jarraitzen du, Europako batzordeak ezarritako zigorrei erantzunez. Gazprom gas konpainia errusiarrak iraiaren 3 arte eten behar zuen Nord Stream gasbideak Alemaniari ematen dion gas hornidura. Dirudienez erabaki hori ponpak eta ekipo mantentzelanak egiteko beharraren ondorio zen, eta ondoren berriroren martxan behar zuen. Moskuk baina ostiralean iragarri zuen erabat etengo zuela Alemania bitarteko Europarako gas jarioa. G7koen taldeak petrolio errusiarrari gehienezko prezio bat ezartzea adostu ostean. Errusiak argudiatu du martxan zegoen gas geltoki bakarreko turbina batean zegoen olio isuria zela eta moztu dutela gasa. Europak baina aitzakia faltsuak erabilizana leporatu dio Errusiari.
Lehendik ere gazemaria oso murriztuta zetorren Europara, ohiko hornikuntzaren 20% soilik betetzen ari zelako Gazprom, mendebaldearen zigorrek eragindako arazoak argudiatuta. Egoeraren aurrean argi eta garbi ikusi daiteke Europak Errusiako gasarekiko duen menpekotasuna. Orain Errusia gasa moztuta horretarako prestaturik gaude. Bada testuinguru honetan krisiari aurre egiteko xedearekin zenbait diru laguntza abian dira. Ipar Euskal Herrian urriaren 31 arte gasolentegietan handiagoa izango da erregai litroaren deskontua. 2 hilabetez 30 zentimokoa izango da laguntza. Hego Euskal Herrian berriz gasaren beza 21%tik 5%ra jaitsiko da urritik aurrera. Ildo horretan Yolanda Díaz Espainiako gobernuko presidente orteak oinarrizko elikagaien gainean prezio muga ezartzeare proposatu du. Ogia, esnea, arrautzak eta fruta bezalako produktuetan aplikatuko litzateke besteak beste. Banatzaileekin eta kontsumitzaileekin akordioa lortzeko lanean ari dira Díazen esanetan. Oinarrizko produktuen saski bat zehaztu nahi da prezioak mugatuz. Hau Espainian soilik ez, Hego Euskal Herrian ere aplikatuko litzateke. Bien bitartean Arantxa Tapia EAEko ingurumen sailburuak energia itunba lortzaren alde egin du energiaren sektorea nola eraldatu aztertzeko eta energia berriztagarriak ekoitzi eta ezartzeko. Ekonomiaren beste ertz batzuei helduta aipatu dugu lerroburuetan ere protestaldiari ekin diote pentsiodunek oporretatik bueltan. Aiara de Urreta lankidea izan da Bilboko elkarretaratzean, beraz, konta iguzu Aiara nola igaro da lehen protesta eguna. Hego Euskal Herriko hiriburuetan eta hainbat herritan elkarretaratzeak egin dituzte pentsiodunek. Udaen ostean bueltan dira pentsiodunak kalera eta azken 4 urte hauetan bezalaze astelehenero bilduko dira. Horrela ikasturte honetan egutegi zehatza zehaztu dute eta 2 data bereziki garrantzitsuak izango dituztela adierazi dute. Batetik urriaren 1, adinekoen nazioarteko eguna eta bestetik urriaren 15. Madrilen pentsio publiko eta duinen alde Espainiako estatuko gainerako pentsiunekin bilduko dira eta bertan pentsio publiko eta duinak aldarrikatuko dituzte. Gure aldarri nagusiak izango dira kapiren igoerarekin parekatu pentsioen igoera. Eta horrez gain gutxienezko pentsio moduan 1.080 euro. Orduan esan behar dut ere, egun hortan aurkeztuko ditugu, jaso ditugun estatu mailan eta batez ere Euskal Herrian sinadurak. Non aipatzen dira aldarri horiek, gehi esanez pentsio pribatuen kontra gaudela. Pentsatzen dugulako, ez duela txarrak direlako pentsion guztientzat. Izango da gatazken beroaldia piztuko duen lehen greba. Izan ere Arabako metalean 3 greba egun deituko dituzte dagoeneko. Zer gehiago dakigu, Aiara? Sindikatuek aurreratu bezala ikasturte honetan lan gatazkak ugarituko dira. Horrela, Arabako metalgintzako sindikatuek grebara deitu dute sektorea irailaren 21, 22 eta 23. ELA, Comisiones Obreras, LAB, USO, CGT eta SK sindikatuak gainera ostegunean bilduko dira patronalarekin. Dagoeneko hainbat protesta eta greba deitu dituzte sindikatuek, baina egoera ez doa hoberantz eta horrela egoera hori salatzeko ekoizpena eten eta kalera ateratzeko deia egin dute sindikatuek. Kamioilariek ere zamalanak egiteari utziko diote, izan ere kamioilarien baldintzak hobetzeko asmoz martxoan onartuko lurreko garraioa antolatzeko legearen moldaketa indarrean jarri da dagoeneko, ez da, Aiara? Kamioilarien lan baldintzak hobetzeko asmoz, irailaren 3tik aurrera martxoan onartutako lurreko garraioa antolatzeko legearen moldaketa indarrean jarri da. Tartean, kamioilariek zamak egiteari utziko diote eta azken hori aldarrikapen historikotzat jo dute Juan Mari Altuna, Tradisnako presidenteak, eta Jon Altuna, Iruko kideak. Es una reivindicación histórica por parte de los conductores, ¿no?
El tema de la carga y la descarga. Egia da, guk betidanik eskatu dugula, Zamalana ez dagokiola garrailariari, ez? Hori berez bezeroaren ardura da. Euskal Y-aren eta AHT-ren, Nafarroako korridorearen arteko lotunea, Ezkio edo Gasteiz izango den argitzeke dagoen honetan, eztabaida horretan hirugarren aukera bat sartzea defendatu du AHT geldituk. Ez egitea, Euskal Y-aren eta Nafarroako AHT-ren arteko lotuneari buruzko eztabaidak, proiektua berresteko asmoa duela uste du plataformak. Udane Arbeok azalduko digu. Oraindik zehazteke dago Nafarroako abiadura handiko trena eta Euskalia non lotuko dituzten. Bi aukera dituzten mai gainean, Ezkioko lotura edota Gasteizkoa. Agintariak ados jarri bitartean AHT gelditu Nafarroak Euskaliaren eta Iruñaren arteko loturari buruz ireki den eztabaidari erantzun dio. Ohartaraziz AHT Euskal Herriaren historiako obrari suntsitzaile, xahutzaile, antisozial eta alferrikakoena dela, Ezkiotik zein Gasteiztik konektatuz gero. Bada airean hirugarren aukera bat ere, EH Bilduk eta ekologistek partekatzen dutena. Egungo trazadura egokitzea eta abiadura handiko trenik ez egitea. Ministerioak eta Europak berak ere eutsi diote aukera horri noizbait. Merkeena da eta ingurumenaren gaineko eragina minimizatu egingo litzateke. AHT gelditu Nafarroa taldea ildo horretan mintzatu da. Sasi eztabaida honek AHT-aren aldeko lerroak istea beste helbururik ez duela adierazi du. Hori ez egitaren alternatiba burutik pasatuko ez belditzaile bezala. AHT-ren kontrako plataformak uste du bi aukerei buruzko eztabaida sustatu dutenen asmo bakarra proiektuak aurrera egitea da. Laster elkartuko dire Hego Euskal Herriko eta Espainiako ordezkariak azken erabakia hartzera. Aipatzekoa dena, azken urteetan etengabe atzeratu dutela AHT-ren Nafarroko zatia Euskaliarekin lotuko dituen puntua zein izango den aukeratzeko erabakia, arrazoi ekonomikoengatik naiz politikoengatik. 2012an Iñaki Arriola garraio sailburuak ziur adierazi zuen Ezkion egingo zutela lotunea. Aukera honek bere gain dakar askoz laburragoa dela, baina bi aukeren artean garestiena da. Aurrekontua 2000 milioi eurokoa litzateke. Gainera abiadura handiko trenak Aralarko mendigunari aurre egin beharko lioke. Plana 21 kilometroko tunelekin zulatzea da, gutxi gora bera Lakuntzatik Ezkio itsasoko geltokiarekin lotu arte. Gasteizko aukera berriz merkeagoa litzateke. Badirudi Espainiako gobernuak haren alde egingo duela. Eusko Jaurlaritza eta Nafarrako gobernu ordea Ezkion egitaren alde agertu dira. Ordea 100 lagun bildu dira larun bat honetan Altsasun, ospa egunean parte hartzeko. Poliziarik ez, langileon aurkako errepresioa gelditu izan da aurtengo leloa. Hala, polizia normalizatzeko kanpaina bat abian dela uste dute antolatzaileek eta horren erantzule alderdi politikoak direla salatu zuten. Poliziak paratutako isunak, etxegabetzeak eta jazarpena ere salatu zituzten. Ospa egunaren antolatzaileek haien aurkako jazarpena ere salatu zuten. Izan ere, Espainiako alderdi eskuindarrak polemika pizten saiatu dira azken egunotan. Ekitaldia debekatzeko eskatu zuten PPek eta Voxek eta eren egun Ciudadanoseko 30 bat lagunek elkarretaratzea egin zuten Altsasuko kuartelean arenatarian, eskerrik asko mezua zuen pankarta bat eskutan. Nafarroan UPNek gogor kritikatu zuen ospa eguna eta hura debekatzeko legea aldatzeko eskatu zuen, horrelakoak gorroto eta irain ekitaldiak direlakoan. Eta Ipar Euskal Herriko ikasleak hasi dituzte klaseak jada eta gisa berean ikasturtea hasi dute Seaskako ikasleek. Hain zuzen ikasturteko erronkak aipatzeko agerraldia egin dute goizean Ziburuko Kaskarotenea ikastola berrian. Seaskako lehendakariak murgiltze ereduaren kontrako neurriak izan ditu gogoan. Aurtengoa beraz, azterketak euskaraz pasatzeko eskubidea lortzeko lanean segituko dutela argi utzi du. Hasteko irailaren 14 Ipar Euskal Herriko Frantziako hezkuntza ministroaren gabinetearekin bilkura izango dute Parisen eta hitzordu garrantzitsua da oso, izan ere irailaren 14an azterketak euskaraz pasatzeko eskubidea defendatuko dute eta Euskal Eskola Publikoko ordezkariek.
Gaur bertan, emango dio hasiera Gasteizek Telebista Festivalaren 14. edizioari, 2 urteren ondoren, estreinaldiak printzipal antzokira bueltatuko dira, jardunaldi profesionalak berriz, Europar Biltzar jauregian izango dira. David Alvarez, jaialdiko antolatzailearekin izan da Hamaika Telebistako Gasteizko lantaldea. Telebistako festivala urte luzez antolatu izan da Arabako hiriburuan. Hainbat telesaieko protagonista hurbildu dira Gasteizko printzipal antzokira euren zail berriak aurkeztera. Hala ere, 2 urte gogorrak bizi izan ditugu eta pandemiak izugarrizko eragina izan du kultura ekitaldietan. Festivaleko aurreko 2 edizioak bitziak izan dira, lekuz aldatu ziren segurtasun neurriak bermatzeko, jardunaldiak murriztu behar izan zituzten eta hainbat protagonistek telematikoki parte hartu zuten festivalean. Bai, hori da, azken 2 urteak nahiko gogorrak izan dira pandemiaregatik. Izan ere, edukiera aldetik edo logistika aldetik izan dira, arazo gogorrenak. Eta horretarako, proiektu gehienak Europa Biltzar jauregian egin genuen. Izan ere, iaz, iradiraren egin genuen amaierako gala, eta horrela segurtasun distantzia mantendu genuen eta jende asko sartu genuen. Egitarau zabala dute aurtengo ediziorako printzipal antzokira bueltatuko dira estrenaldi guztiak baita amaierako gala ere. Europar Biltzar jauregian berriz profesbal jardunaldiak antolatuko dira eta aurten lehenengo aldiz Dendaraba ere izango da festivalaren beste eszenatoki bat. Vital Fundazioaren kulturunean astean zehar hainbat film proiektatuko dira. Fundazio Vital kulturunean proiektuak egingo ditugu, AMC, 4 dokumentala proiektatuko ditu. Gero ere printzipal antzokira bueltan gaude, amaierako galarekin. Aurten profesional jardunaldiak ere izango ditugu. Hainbat mahai inguruak izango ditugu eta nik uste oso leku aproposa da harremanak eta networking sortzeko eta sinergiak sortzeko profesional lentzat. Larun batean, Iraia Kamara amaierako gala ospatuko da eta bertan hainbat sari entregatuko dira. Konstantino Romero saria, Joan Mainat saria eta beste batzuk. Gainera, ekitaldira hurbilduko dira telebistako pertsona ospetsuak. Printzipal antzokian egongo gara, Diego Losada da aurkezlea, Ilaski Serranorekin. Eta momentuz esan dezakegu Sandra Golpe eta Xavier Sarda Mainat saria jasoko dutela. Eta, sorpresa gehiago daukagu, baina pixkanaka izango ditugu. Erabaki gogorrak atzean utzita, irailaren 16tik 24 bitartean egingo da aurten 70 urte beteko dituen Donostiako zinemaldia. Pasaden ostiralean eman zuten jakitera Donostiako Tabakaleran Jose Luis Rebordinos zinemaldiko zuzendariak eta Ruth Pérez de Anuzita komunikazio arduradunak, Glenn Close aktorea izango dela sail ofizialeko epaimai taldeko presidentea. Horrez gain, bada urteurrena borobila dela aprobetxatuz, egin nahi izan den aldaketa esanguratsu bat. Proiekzio bakoitzaren aurretik entzuten den sintonia berritu da. Por fin estamos muy contentos, después de 2 años, de volver a estar aquí, de poder anunciaros una edición normal, entre comillas, eso de normal. Uste dugu, zinema eskaintza polita dugula, ikuslentzako, kasetarientzako eta zinema industriak irentzako zinema betekada bat. Sarrerak, bai online, bai lehiatietan erosiko ahalko dira. Berriz ere, sarrerak zenbakidunak izango dira.
Eta gaurko egunean, Agus Hernan, Foro Sozialeko koordinatzailea izan dugu gurean. Datozen egunotan 13 euskal preso leku aldatuko dituzte euskal espetxetara, lehenago esan bezala. Hauxe da, Foro Sozialetik egiten duten irakurketa entzun. Gure datuen arabera, 18 preso geldituko dira kartzela periferikoetan, gehi estatu frantsesean daudenak, Euskal Herritik hurbil, baina estatu frantseseko kartzeletan, eta guk zentzu horretan uste dugu zentzuzkoa dela urrats horiek ematea. Egia da, pixkat keskatua ginen maiatza ekainean, Andaluziako hauteskundeekin, mugimendu eskaz, baina egia da, gertatu denetik, lehenengo uztailean berriro abiatu denetik, 23, 25 bat anunzioak egon dira, eta hori frogatzen du Espainiako gobernuaren determinazioa, eta baita ere akogida arloan Eusko Jaurlaritzaren determinazioa. Gure zentzu horretan, uste dugu, zentzuzko erabaki bada beti defenditu dugu, hori legezkoa dela, eta legetik aparte, dago ere bizikidetza demokratikoari egiten dion ekarpena. Zarata handia sortu da, baina agian bai merezi du gogoratzea gaur egun olako erabakiak Eusko Legebiltzarreko 181 sustengatzen gu, Nafarroko Parlamentuan 176-ekoak eta Madrilen 156-ekoak. Bezan nahi dut, gehiengo politikoen aldetik, eta gero, aipatu dezakegun, sindikatuen aldetik guztiz adostasuna dago gai horren inguruan. Beraz, zarata egiten du, baina nik ez dakit zarata hori hemen baino Madrilen baino gehiago du eragina. Uste dut hemen poliki-poliki erresoluzio marko definitzen ari da, dena ematen du, ikusiko dugu, urte bukatu baino lehen, periferian daudenek preso guztiak, eta gu nahi dugu guztiak izatea, Euskal Herriko kartzeletan egongo dira, eta zentzu horretan beste fase batean sartzen da preso bakoitzaren begizarteretxeren prozesuak, ez? Eta, hori igual gehiago begiratu behar dugu etorkizunari begira orain gertatzen denaren arabera. Eta gero egia da, etako biktimen aldetik elkarte batez ere dago gai horren inguruan, errespetu guztiarekin, hori, noski baietz, badira ere beste etako biktimak, beste etako elkarteko biktimak, hurbilketaren aldeko jarrerak argiak dituzte, eta zentzu horretan nik uste dut, hor bai ikusten da, sektoraren aurrean ere ahotsen pluraltasun badago. Horrez gain, urruntze politikei buruzko gogoeta egin du eta aurreikuspenei buruz ere mintzatu da. Hor, ikusi dugun bezala aurten beste faktoren arabera dago, beste faktore ere influentzia dute, baina berriro diot, guk udan gertatu diren 33, 35 mugimenduekin edo anuntzioekin frogatzen du Espainiol gobernuaren determinazioa arlo horretan. Espero dugu, erritmo horretan mantentzen baldin bada, urte bukatu baino lehen gauzatuko. Mujika eta Martínez de Murguia kasuekin lotuta, Jaurlaritzak ebatzi zuen, exekutatu egin zituztela, eta kasu horiek ezagutzera ematea duen garrantzia azpimarratu du. Lehentasunezko fokoa jarri dugu biktimetan, eta batez ere estatuko biktimak pariatzen duten diskriminazioa. Evidentea da, urte osoan aritu gira ispilu bat bezala, zenbait gauzak planteatzen. Guk uste dugu diskriminazioa existitzen da, gizartearen gehiengoa imaginario kolektiboan dagoen ideia bat, biktimetaz hitz egiten dugunean bakarrik etako biktimetaz pentsatzen, eta hori berriro eraiki behar dela, imaginario kolektibo hori, eta imaginario kolektibo horretan ematen diren, olako onarpenak ematen direnean, eta bertsio sozialak bilakatzen direnean, bertsio instituzionalak, beste gauza da, bertsio judizialak, bertsio instituzionalak ezagutzera eman behar dago. Horregatik, pasaden astean, prentsa horreko batean, justo eskatu genuen, edo sugeritu genuen, gure hitzetan beti ez dugu salatzen, ez dugu eskatzen, sugeritzen dugu, egiten dugun proposamenak, estilo bada, besterik ez, Eusko Jaurlaritzari divulgazio lan bat egin behar dela errekonozituak diren kasuak. Justo imaginario kolektibo hori laguntzen aldarazteko, eta
gaur egun estatuko biktimak sentitzen duten bigarren kategoriako biktimak direla laguntzea hori gainditzea, eta hori gizatasunaren elementu bada eta zentzuzko elementu bada gure ustez, ez? Informazio klasifikatuen lege berriak ekarri dituen kritikak direla eta hauek dira antzematen dituen hutsuneak. Batez ere dira epeak, eta epearen inguruan sortu den eztabaida. Agente guztiak eta guztiok espero genuen gobernutik ateratzen zen proposamena izango zela epeak txikitzea eta etxe epeak handitu dira. Hora esaten zuen, hau zer da, ez? Egia da, ondoren, eta badia beste faktore asko, elkarte memorialistak zeratu dituztenak, baina ni gelditzen naiz batez ere gure esparruan, eta gure esparruan zenbait biktimak, torturako biktimak, buruan tortzen zait Murutagoiena edo Zabala, esperantza handia edo itxaropen handia dute desklasifikazioaren elementuetan, beste batzuk esatu dute, haber zer dagoen, ez? Baina, hori ikusiko dugu. Baina bataia borroka demokratiko bada, ez? Hori esan da, guk bai asko segitu genuen ondoko egunetan alderdi politikoen deklarazio gehienak, ikuso ministro ezberdinen deklarazioak, eta ikusten dugu fase honetan aurre proiektuaren hobekuntzak sartzea eta gehiengo bat sortzea, eta izatea lege progresistagoa. Guk eskatzen dugun bi gauza bakarrik horren inguruan. Bata da, estandar internazional, nazioarteko estandarretan oinarritu behar dela proposamena, erranda behita, biktima guztiak dute eskubidea egia, justizia eta reparaziorako, askotan esaten dugu, eta bigarrena, guazen begiratzea, Ipar Europan dauden estandarak aurreatuei, eta ez zenbait estandar beste errealita, edo hemen zegoena frankismoa legeari begiratzea baizik eta guazen urratsak ematea, beldurri gabe. Gizarte madura bat edo gizarte heldu bat ez dugu beldurra izan behar edo ukan behar egiari, ez? Azkenik, Kolonbiara begira bake prozesuak hartzen duen norabidea azpimarratu du Hernanek. Ustelean norabide aldaketain garrantzitsu bat da eman izan zen hauteskunde baino lehen, eta da egiazko komisioa aurkeztutako txostenarekin. Ni hemen egon nintzen, Bilbon aurkeztutakoan, nik uste dut izugarrizko modeloa dugu hor. Lehen aipatzen genuen, Lekeitioko bi kasuan, Senki eta Murgiren kasuak, egia soziala bilakatu da egia instituzionala, baina oso urrun gaude justiziatik. Ikusten dugu, badira mekanismoak justiziara ere ailegatzeko eta komisioen kasontan egiaren batzordearen tresna oso garrantzitsua. Lehenengo elementua, hauteskundeak egon dira, kolonbiarrak hautatu dute gobernu bat pakearen aldeko jarrera bat dutena, aurrekoan ez zuen nahi, eta hor, marratzen dira bi elementu, bata da FARC-ekin gauzatutako pakea akordioak implementatzea eta LNR-ekin orain irekitzen den bakearen esparru bat. Noski, foroak defenditzen du bake prozesu antolatuak, estrukturatuan, ez da Euskal Herrian ez gaude logika horretan, eta gu gehiago gaude bakea irekitzearen prozesu batean, eta ez bake prozesu klasiko bat, Kolonbian bai, baina gurea eta hangoa konparatzen baldin badugu, ikusi ditugu, nahiz eta bake prozesu klasiko bat gauzatzen baldin bada, izugarrizko arazoak dituzte hemen ukan ditugun bezala, ez? Eta puntu gazi inkuso berdinak, ez? Biktimen errekonozimendua, kasu honetan gerrilleroen bergizarteratze prozesuetan, kasu honetan presoen bergizartze prozesuetan, egia bilakatzea, ze arazoa daude, antzeko prozesua, bi apel prozesua, konparazio txiki bat egiten badu, ikusten dugu, marko instituzional batetik abiatzen baldin bada, bake prozesu bat, edo gurea den bezala abiatzen baldin bada, antzeko arazoak daude. Esan nahi baita horrekin, askotan esaten, hemen ez gaude bake prozesu batean, bai, baina nahiz eta bake prozesu batean egon, non daude garantiak gero gobernuak implementatzeko duten. Ikusi dugun bezala, Kolonbiako horreko gobernuarekin zenbait urte, ez dute gauza hondirik egin implementazioan, ez?
Gai zaldatuz, 13 milioi herritarrek bozkatu zuten atzo plebizituan Txilen lehen esan bezala, eta 10-tik 6 kontra bozkatu dute. Hala, Txilek ez du konstituzio berri bat izango, ez behintzat Biltzar konstituzio gileak idatzi duena. Eskubideak aitortzen zituen, konstituzio bati ezetza eman zaio, eta hala iritzi die erabakiaren arrazoiei Jon Ordóñez, Berriako kazetariak. Izan da, gainera argi eta garbi, ez? Hainbat artikuluak banan joan ziren onartzen Biltzar konstituzio gilean, eta gero ja ekainean eman zioten behin betiko onespena, ez? Baina artikuluak onartzen hasi ziren momentutik, hasi ziren albiste faltsuak sareratzen, bai sare sozialetan, baita WhatsAppean ere, eta tira, ni larun batean bertan ikusten irudi bat, ez, non ikusten ziren guraso batzuk larrua jotzen beren seme-alaben aurrean, eta mezuan aipatzen zen konstituzio berriarekin sexu harreman intergenerazionalak bultzatuko zirela. Horrelako gauza batzuk, guretzat oso harrigarriak izan daitezkenak, edo astakeria bat izan daitezkenak, beste pertsona batzuei iristen zaizkie, edo barneratzen dituzte, edo besterik ez bada zalantzak eragiten dizkie, eta horrelako erabaki garrantzitsu batean, garbi dago gauzak argi eta garbi espaldin badauzkazu, askok nahiago dutela ezagutzen duten horrekin geratzea, etortzear eta ezagutzen ez duten horrengana jotza baino, ez? Eta tira, gertatu zen gauza bera Eskoziako referendumea 2015ean, Kolonbiako bake prozesuari buruzko galdeketan, eta zer esanik ez, Estatu Batuetako azken presidentetzarako hauteskundetan, ez? Albiste faltsuak sarean daude, eta edozein prozesu demokratikoetan nik uste dut hemendik aurrera horre egongo direla eta aintzat hartzekoak izango direla. Dena den eta momentuz ez galdeketaren emaitzaren ondoren, argi dago Pinocheten garaian idatzitako konstituzio horrekin momentuz jarraituko dela, indarrean jarraituko dela, baina argi dagoena da herritarrek ere haren aurka egin zutela, ez dutela hura ere nahi. Beraz, ikustekoa da hemendik aurrera ze bide ematen den eta zenolako beste proposamen bat eratzen den. Bai, konstituzio berriaren aldekoak hori ari dira azpimarratzen behin eta berriz, ez? Atzokoa porrota handia izan zen, eta porrot erabatekoa ez dago aitzakierik hor, baina, ari dira azpimarratzen horrek ez duela balio gabetzen 2020an konstituzioa aldatzeari buruz egin zen galdeketa. Eta, esan behar da, orduko horretan botoa ematea etzen derrigorrezkoa, baina herritarren erdiak parte hartu zuen, eta 10-tik 8 erabaki zuen konstituzio aldatu nahi zutela. Orduan, gaurkoak, atzokoak erabaki erabatekoa da, baino ez du balio gabetzen 2008koa. Beraz, ezin da pentsatu Txilek 52 urte egin duenik atzera, baizik eta 2 urte egin du atzera, ez? Eta Gabriel Boric presidenteak ere bai, eta beste batzuk ari azpimarratzen hori, ez? Beste prozesu konstituziogile bat hasi behar dela, eta adostasunak bilatu beharko dituztela. Bestalde Karrantzan lehorteak dira nagusi eta bertako alkateak gai garrantzitsu bat dela adierazi du eta horren inguruko gogoeta ere egin du. Esan dudanez, 2 baltza horiek ditugula, ez? Eta biak Bizkaiko Foru Aldundiak egin zuen, duela ja urte batzuk. Zer gertatzen da? Largainerakoa gaizki eginda dago, bakarrik bete alda 140 gutxi gora bera, eta ordun neguan ezin dugu bete, gaizki eginda dagoenez, ezin dugu bete, eta orain nabaritzen ari gara, edo faltan botatzen gara, litro horiek, 1000 horiek, ondo egongo balitz, orain ez genuen egoera honetan izango, ez? Zera, hor daude ez dakit, 60.000 metro kubikoak, orain oso garrantzitsua izango zirela. Asteleneko kontuak horrela iritsi da albistegiaren bukaera. Gaurkoan maizren inor begira izan da ere abestiarekin agurtuko zaituztegu. Hala gustatuko zaizuelakoan, besterik ez gure aldetik, hauek izan dira gaueko albistegiak gurean gaur utzi dituenak, guztiak eta gehiago nahi duzuen aldiro 11.eus atarian. Bihar arte. Inor begira izan da ere, berdin egin nahi nuke. Inor begira izan da ere